Berez da pertsona diskretua jende, eta askotan ez da erraza etxean dagoen edo ez jakitea. Leuna du pausoa. Zaila da pasilloan zehar datorren edo ez igartzea eta edozein gauza nik baino askoz isilago egiteko bertute miresgarria du. Horregatik ez naiz harritu gaur, goizak iraunduen 3-4 orduetan sumatu ere egin ez dudanean. Sarri gertatzen zaigu hau. Bizileku berean elkar ikusi gabe luze egotearena. Eta inozoki harro sentiarazten nau horrek. Orain ez dut gogoan zertarako, baina bera behar nuen une batean, ordea. Eta bila hasi naiz. Etxe bat izan daiteke noski laberinto bat, gordelekuz betetako eremu bat, zukala nahi baduzu, baina laster topatu dut. Goazen zintzoak izatera, zure etxean inor topatu nahi baduzu, erraz topatuko duzu. Beldurra emateko moduan zegoen haserre, mugikorraren gainean kukututa. Begitarte itxusi bat argitzen zion pantailaren argi zurbilak. Buruari alde batera eta bestera eragiten zion, oso poliki. Mugimenduarekin amorrua sublimatuko balu bezala. Gerturatu naizenean begiratu egin dit eta kostata bada ere, apaldu egin zaio begirada. Eskerrak. Nik ezer galdetu gabe hasi deizketan. Google Fotos madarikatua esan dit. Abisu eritsi zait, nire kontuaren odeira igotako argazki kopuruak gainditu egin duela biltegiratzen muga. Eta hemen abil, azken 15 urteetan ateratako argazkien artean aukeraketa egin nahian, ezabatu beharrekoak aukeratu ezinik. 3 ordutan 4 argazki bakarrik ezabatu ditut. Hau, drama bat da. Ez dakit nola erreakzionatu. Algara bat ito dut eztarrian, eskerrak ez didan ies egin, eztanda egingo luke eta arrazoiz, noski, baina begira geratu zait eta horrek esan nahi du, hasteko prest dagoela. Beti egiten dugun hori egiten hasteko prest, alegia, nire burua prestatu dut, eta hasi egin naiz. Esan diot sentitzen dut, baina oso transzendentzia gutxiko arazoa iruditzen zait, Allende. Egia esatea nahi baduzu harrituta naukazu. Hain ziur ikusi izan zaitut, hain era horretako arazoen gainetik, hain hori beste batzuen kontua da. Beraz, hain libre zentzu horretan, ni bekaitzetan urtzeraino libre, iruditzen zait kontatu didazunarengatik hainbeste estutzea ez doala zurekin. Argazki bat behelainoan taldearen kantua bezala. Iruditzen zait, kontraesan baten eske ari zarela. Baina beste inorentzat beharrean, zeuretzat nahi duzula. Libre
adi entzun dit, baina ez da espero zuena. Begirada jatsi du berriro pantailara, eta atzak mugitzen ditu gora eta behera modu frenetikoan. Lastima sentitu dut, baina berehala kendu dut hori burutik. Ekiteko ordua da. Konforme ulertu dut, esan diot, zera, konsolatzeko balio baldin badizu, zurea ez dela drama bat esango dizut. Arazo bat duzu. Zuk sortzen dituzun irudien kontrol osoa izan nahi duzu, eta kontrol osoa izateko modua behar bezala biltegiratzea da. Eta ezin duzu. Baina maiozu buelta horri. Jarrezazu azpikoz gora. Eta Iban Zuluetaren Arrebato filmarekin gogoratuko zara. Gogora zaitez. Elkarrekin ikusi genuen, arratsalde batez. La Movidaren Madril izan daiteke testu ingurua. Will Moore aktoreak antzesten du Pedro. Super 8an filmak grabatzen zituen gaztea, film hoien erritmoarekin obsesionatua bizi zena. Zer eta berak grabatutako filmak erritmo zehatz bat lortzeko oso zail batean ikusiz gero, fotograma gorri bat azaltzen dela esango dio Joseri. Temporizadore bat oparitu dion zinegile drogazaleari. Fotograma hori ez du Pedro grabatu. Are gehiago, fotograma gorri hori ez du inork grabatu. Fotograma hori zineak berak sortua dela, edo hobe esan da, zinea bera dela uste du Pedrok. Eta uste du fotograma hori ikusten duena, irentsi egingo duela zintak. Zinearen mokadu izango dela. Eta horrela, Pedro, egun batetik bestera, desagertu egingo da, Jose bere bila hasiko da, eta noski badu susmo bat, zer gertatu zaion. Eta azkenean Jose, Pedroren etxera sartu, eta berak filmatutakoa ikusten hasiko da.
Allende karreta zentzun dit. Nik kontatutako hori guztia bazekien. Filma ikusita daukalako. Baina halako plazer sadiko bat eragiten du norberak dakiena beste baten ahotsean entzuteak. Norberako beto kontatuko lukeela uste duenean, batez ere. Isilune labur baten ondoren esan dit, arrebatok ez zuen takilan arrakasta handerik izan. Eta horren ondoren, Iban Zulueta desagertu egin zen, eta heroinak eraman zezan utzi zuen. Handik urte batzuetara esan zuen bezala, garai hartan, drogena asko interesatzen zitzaidan gai bat zelako. Zer egingo diogu ba, horixe da Allenderen aurre egiteko modua. Erakarmenaren estrategia erabiliz. Amorragarria, adinako bikaina. Hala jarraitu du esaten. Zuk nik bezain ondo dakizu irudiaren menpekotasuna ez dela kaltegarria. Ez paduzu ertzeraino eramaten. Eta ertza izan daiteke Will Morren etxea edo zuloa edo dena delakoa. Cesare Paveseren uda entzuten baduzu ordea, edo hobe esan da, ikusten baduzu, zuk nik bezain ondo dakizu, idazlea dagoen lekura, eta garaira joango zarela salto batean. Ez baititu alferrik hitzak, edo hobe esan da irudiak, edo hobe esan da kamera, itsasoa ondoan dagoen lorategi batetik, norbaiten aurpegira eramaten, eta ondoren lorategira itzultzen, etengabeko jario baten barruan bazeunde bezala sentiaraziz. Uda, Cesare Pavese, itzultzaile Jon Olano Carlos. Badun lorategi argi bat, harresi basuen artean, belar lehorrezkoa eta argizkoa emeki egosten duena bere lurra. Badun itsaso zaporeko argi bat. Ik arnasten dun, belaze hori, adatsak ukitzen ditun, eta oroitzapenak astintzen. Fruitu ugari ikusi ditinat amiltzen gozoki, ezagun ditudan belazeetan zartada batez. Alaxe durduzatzen aiz iere odolaren dardararekin. Burua mugitzen dun, inguruan ibiliko balitz bezala airezko mirari bat. Eta miraria iaiz. Zapore berekoak ditun irebegiak, eta oroitzapen epelak. Aditzen ditunan hitzek apenas haute ukitzen. Bisaia lasaian badun gogo eta argi bat, ire pizkarrean itxuratzen duena itsasoaren argia. Badun, bisaian, halako isiltasun bat, bihotza estutzen duena zartada batez. Eta antzinako atsekabe bat jariatzen du. Orduan, amildu ziren fruituek emaniko zukuaren antzera.
Lortu du, nahi zuena, Allendek. Eta frutazuku gozo bat edanda bezala geratu naiz. Fresko, egurastuta, lasaituta. Beraz, kontraerasorako ordua da. Ez egin karambolarik Allende, esatera ausartu naiz. Horrelako gauzak onartzeko moduan dagoela iruditzen zait. Oraingoz ez du keinu ilunik egin. Irudiaren kontzeptua hain zabal hartzearenak trampa usaina dauka. Begietatik sartzen zaigo mundua, gizaki bisuala gara, eta beti topatuko duzu, horrexen bila bazabiltza, itsaso ondoan dagoen jardin bat, espazio seguru batera, eramango zaituena. Eta esan diot, niri ditugun baliabide bisualak sortzeko bidea interesatzen zait. Antonio Niren Blow Up filmean garbi dago hori. Ikusita dukazu, badakit, ez jarri aurpegi hori. Elkarrekin ikusi genuen. Eta ados nago, argazkilari protagonistak modeloekin duen eszena bortxaskoa nazkagarria iruditzen zait, niri ere. Baina ez ahaztu, Julio Cortázarren Las babas del diablo ipuinean dago oinarrituta filma. Eta hor, badago, argazkilaritzaren arriskuez ohartarazten duen ideia eder bat. Ez argazkilariak sor ditzakeen arriskuez, hori ondo ezagutzen baitugu. Argazkiak ateratzeak berak, argazkilariarentzat sor ditzakeen arriskuez baizik. Arrebato filmean ikus daitezkeen oiez ari naiz. Zure eskuz egindako zerbaitek bere ganatzen zaituen uneaz. Irentsia izatearen arriskuaz. Ez duzu uste hori gertatzen zaiola Blow Up filmean David Hemmings aktoreari? Parke batean, hildako bati, argazkia atera diola uste duen une horretan. Ez ezazuen besterako aizerik hartu. Blow Up filmak merezi du, baina bertan merezi duen bakarra, bukaeran, kredituen aurretik, mimo taldeak egiten duen tenis partida da. Beste guztia, meh. Herbie Hancocken soinu banda zoragarria ere libratzen da noski. Allende aspertzen hasia da, hitzak ebakitzeko daraman erritmoan sumatzen diotori. Bukatzeko ordua dela ematen du. Azken puntada eman nahi du ordea. Esan dit, Ernest Hemingway, fiesta, korona barrok itzulia. San Ferminetan Jake Barnesi, protagonistari, lagun batek astindu galanta ematen dio, gona kontuak medio, nola ez? Palizaren narrazioa polita da, Hemingwayren kazetari begiradatik kontatua. Baina ederragoa da, Jake gizarajoak, buruan darabilenaren kontakizuna. Hipoia jaso, eta gero, Gaztelu plaza balantzaka eta minduta zeharkatzen duenean.
Honela dio Jake Barnesek. Plazan barnan indoala, hotelaren aldera, berria eta aldatua ematen zuen denak. Nik enituen lehenago zuhaitzak ikusi. Nik enituen lehenago banderen makilak ikusi. Ez da antzokiaren fatxada ere, diferentea zen dena. Behin hiritik kanpo, futbol partida batetik etxeratzean sentitu nintzen bezalaxe sentitzen nintzen. Maleta bat neraman, futboleko gauzekin, abiatu nintzen geltokitik kalean gora, bizitza osoan bizi izan nintzen hirian, eta dena zen berria. Eskuarez garbitzen ari ziren etxeetako belardiak eta ostoak erretzen ari ziren errepidean, eta luzaroan egon nintzen geldirik bea. Dena zen bitxia. Aurrera jarraitu nuen, eta nire oinak oso urruti zeudela ematen zuen, eta dena oso urrutitik zetorrela ematen zuen, eta nire oinak oso urrutitik aditzen nituen ibiltzen. Ostiko bat josidaten buruan izan ere partidaren hasieran. Ura bezalakoxea zen plaza gurutzatzea. Ura bezalakoxea hoteleko eskailerak igotzea. Denbora asko behar izan nuen eskailerak igotzeko. Ezer gehiago esan gabe, mugikorrera begira jarri da berriro Allende eta bukatutzat eman du, alde bakarrez, gaurkoa. Egia esan Jake Barnesen plaza gurutzatzea begietatik sartzeko estena elegantea da. Eta zer esanik ez, flashback baterako bidea hain modu naturalean irekitzen badu. John Trollopery 15 behin ikusten dituen kaleak iruditzen zaizkio beltzagoak eta distiratsuagoak. Jake Barnes lagunari berriz, ostikada batzuk jaso ondoren ikusten duen guztia iruditzen zaio beste mundu batekoa. Badu gehitasun hori, esparru bisualak. Zer diozuzuk, gaizka mundarain? Ikusten dugunaren edo ikustera ematen digutenaren arriskuek kezkatzen zaituzte? Ala gaur egungo munduak destilatu dezake irudikintza eta gauza ederrak atera. Negua da. Negu betea da. Eta etxeko jangelako lehioko beiraren bestaldeko parkearen bukaeran hasten den munduari begira geratu naiz. Ezkerreko eskuarekin katiloari eusten diodan bitartean. Beste barik. Arnasa hartzera mugatu dut nire jarduna. Eta alegin txiki bat egin dut gero. Pertsenak usten didan zirrikitutik, han, urrunean, mugitzen ikusten dudan jendearen joan etorriei erreparatzeko. Oinak hotz nabaritu ditut.
goizegi da ez erronik ekartzeko egunak berarekin. Zigarroa lur bustiaren kontra zanpatu duen emakumeak ere jakin beharko luke horrenbeste. Baina nik oinak hotz nabaritzen ditut hala ere. Eta inork ez dit galdetu nola egin dudan lo, edo gaur egiteko importanterik badudan lanean, edo bazkaltzeko apeta bereziren bat badaukadan kasualitatez. Gure eraikinaren parean dagoen beste eraikin bateko portalean ikusten dut egunero nera bezaro betean sartua behar duen mutiko kankailua. Beti bera noiz jaitsiko esperoan. Bera, 15 urte inguruko neskatoa. Handik minutu gutxira jaisten da normalean, eta musu batez agurtzen dute elkar. Mutilak batzuetan, neskaren esperoan dagoen bitartean, telefono ateratzen du eta bere buruari argazki bat aterako balio bezala, han egoten da segundu batzuez, gailuari so, geldi, momentua izostuta gorden nahi izango balu bezala. Handik denbora batera kontatu zidaten, ohikoa zela hori neraben artean. Ispiluaren lekuan orain, telefonoa erabiltzen dutela, beraien buruari begiratzeko, ziurtatzeko, dena bere lekuan dagoela. Inork, argazkiren bat ateraz gero ere, ez dutela ustegabeko desatseginik hartuko. Eta horrela jarraitu dut, pentsakor. Garai batean, oinak ez bainituen hainotz sentitzen goizetan eta orain bai. Aulkitik altxa eta zaratarik atera gabe joan naiz logelaraino. Galtzardiak gordetzen ditudan tiradera zabaldu eta argazki zahar bat aurkitu dut bertan. Galtzardien azpian eskutatuta. Adi begiratu diot aspaldiko argazkiari. Eta hala ere, enaiz nire burua erretratuan errekonozitzeko gai izan. Begiak erdi zabalik erdi itxita ageri naiz. Beste 2 lagunekin batera. Irribarreak behartu txamarra ematen du. Alaitasuna nagusi bada ere 3 arteko batzarrean. Hutsune bat sentitu dut une zehatz horretan. Norbaitek zerbait ebatzi izan balit bezala. Portalean, egunero, zain ikusten dudan, nerabearekin akordatu naiz. Eta artilezko galtzerdi potoloak jantzi ditut bitartean. Kontu handiz. Inor ez esnatzeko alegin xumean. Pausaje harinez eta aurpegi triunfalez dator Allende niregana, eta esan dit hartu duela erabaki bat eta ezabatu dituela horretarako aukera duen botoia aurkitu duenean, azken 34 urteetan ateratako argazki guztiak. Ez dit erabakiaren arrazoirik eman. Nire onarpen keinua eskatzen zuela iruditu zait, baina ez dut alakorik egin. Ez dut nahi. Enago egin duenarekin ados. Sukaldean eseri, eta oinak osten ari zaizkidala nabaritzen hasi naiz.